Euskal preso politikoen ehuneko laurogeita hemeretzia ehundaka eta milaka kilometroetara dispertsatuak daudela, eta horregatik Bilbon egongo naiz urtarrilaren 14ean. Duela bi urtetik zigorra beteta azke behar lukete 7 euskal preso. Nik salatzen dut. Bilbon urtarrilaren 14ean izango den manifestaldira. Ia behingoz denak etxera ekartzen ditugun, hainbeste merezi du Euskal Herriak eta. Duela bi urtetik zigorra beteta aske behar lukete 7 euskal presoren ez askatzea salatzen dut. Horrengatik urtarrilaren 14ean izango naiz Bilbon, hori dana salatzearen. Larriki gaxuri dauden euskal presoek beraien osasun eskubidea urratua dutela. Horregatik guk salatzen dugu. Guk ere salatzen dugu urtarrilaren 14ean Bilbon izango gera. Kaixo non, guk salatzen dugu gure preson egoera txarra eta behingoz bukau dein, hien 14ako manifestaldiako deialdi luzatzen dugu. Larriki gaixoik dauden euskal presok beraien osasun eskubidea urratuta dutelako eta behingoz etxen eukin nahi ditugulako gure urtarriak 14ean Bilbon izango gea. Ni salatzen du, urtarriak 14 denak Bilboa. Herri hau zinez herri izan dadin borrokatu dutelako gizon emakumeak, haietatik 189 bat dispertsatuak daudelako beraien eskubidik gabe, gu ere beraiei babesa ematera urtarrilaren 14ean Bilbon han izango gea. Guk ere salatzen dugu urtarriak 14ean danok Bilbora. Euskal presoen 189,7 100 kilometrotara dispertsatuak daudela eta horregatik salatzen dugu eta urtarrilaren 14ean Bilbora manifara zotzeko. Badakizue urtarrilaren 14ean Bilbon manifa dagoela, ea betirako presoak ekartzen ditugun eta etxera, eta harima hau, danauko juteko, eta bizitzenet pozik gelditiko dara jendea, ba, ikusita han mogitxuko den ugoldea. Urtarrilaren 14ean guede Bilbon izango gea. Etxea nahi ditugulako Bilbora, nik salatzen dut. Nik ere salatzen dut. Euskal presoen 189,7 100 kilometrotara dispertsatua daudela salatzen dugu. Horregatik urtarrilaren 14ean Bilbon izango gara. Etxe nahi ditugulako urtarrilaren 14ean Bilbora manifa joango gara. Nik ere salatzen dut urtarriak 14. Denok Bilbora. Guk ere salatzen dugu. Gu ere Bilbon izango gara. Kaixo, ni ere Bilbon izango naiz. Nik ere salatzen dut. Nik ere salatzen dut. Urtarrilaren 14ean denok Bilbora.